Jadanik izan dugu manifestazioekiko zaletasun berezia. Gure haurtzaroak, gaztaro eta bizitzak aldarrikapenei lotuta daude. Inoiz kalera kartel bat eskuan atera ez denak, bota dezala lehen harria. Harriak botatzea ere bada, bai, gure izaeraren parte eta. Horregatik, 1980 urtean sortu genuen Euskal Herriko manifestarien elkartea. Mundu utopiko eta hobe baten defentsarako sortu zen elkarte hau. Urte gutxiren buruan gure lanbide bilakatu zen. Edozein protesta, aldarrikapen edo kexa duzu eta plazaratu nahi duzu. Kontatu gurekin, zure ideiaren defentsan gure bizitza emateko prest gaude eta. Gu gara, Asteburu hontan ere, baditu eskari batzuk eta, lana bat banatu behar dugu, bai? Bai. Izan ere, asteburu hontan geranioak balkoietan jartzen aldekoek manifa dute, baina nik argi daukat. Eni joa berriro, aurrekan sekulako iztiak izan genituen KGB-koekin. KGB-koekin? Noski, sovietarrak beti izan dira arrosazaleak, etzen egiten? Ez jode, krisantemuak gaiendu bitez KGB aurrekoan gainera lorontzi bat botaziaten eta kiztu min hartu nun. Jo, haiek berriz zurekin oso pozik zeuden, aipatu zuten oso ondo defenditu zenuela haien aldarrikapena eta oso pozik zeuden. Ez zutela ulertu zergatik zen eraman kartelean geriatrikoak salbatu. Hoi zuten oso ongi ulertu. Bueno, a ber, geriatrikoak, geranioak, berdin dio, gauza da kartelak birziklatzea. Asteburu hontan kolaboratzeko eskatu digute, ikustagun, jubilatuek, pensio duinen alde, normala den bezala, eta gure beharra daukate hotz handia dagoelako egunotan. Ea, nor joango da? Nire ustez, Mirenek joan beharko luke. Jode, beti ni. Esan du, hotz egiten du. Azkeneko txandan ere kriston hotza pasa nuen, eta nik kriston katarra harrapatu nuen. Nei oraingoan tokatzen zait tokit itxi eta epel batean egotea, Baina, nola izango da? Manifa bat leku itxi batean. Gure eki joan zan aurreko batean, ostalaritzaren aldeko plataformak egindako ekitaldi batera, eta egon zan tabernatxokoan, goxo-goxo kafe bat hartzen. Zerbeza bat izan zen nire. Baina goxo-goxo eta tabernazokoan. Oraingoan uste dut niri ere tokatzen zaidala. Uste dut ez diatela nahiko ordaintzen hemen, barruan daukazu, begira, Igediporen performance manifa bat, larun batean. Igedipo? Jode, horretara junain nuen? Zeintzuk dira Igedipo? Inork jasaten ez dituen poetak. Ados, bani joango naiz? Ezaztu 4 litro kafe eramatea, estela ez duzu aguantatuko badakizu. Niri gustatzen zait, Hori da oso profesionala eta guztiz ere, Baina, txon, niri asko gustatzen zait, hori aitortu behar dizuet, pila bat eta kaferik gabe, lokoluzka botatzeko perfecto. Ez da profesionala ez. Ekik esan duen bezala, ez da profesionala ez. Baina, ez dakit zergatik, Miren, listo, orduan, orduan azkenean, pensio duinen alde nor joango da? Venga, ni jungo naiz, baina ez nago prest inori ahoz ahokoa egiteko, ze ez da nire kontratuan sartzen, Ados, baina gurpildu nolki bat bultzatzeko prest bai, ez? Neguralearen arabera. Aizu, aurrekoan 0 gradu zauden eta ni joan egin izan. Niri hotzak ez dite asola, baina elurra badago ez dut gurpildun aulkirik bultzatuko, hori ere oso argi daukat. Tenditza daukat, sorbaldan eta paso. Ibai eta Miren kolokatuta, hortaz. Eki, begira, zuretzat oso aproposa, txelede geratzen da. Gauza bat esako dizuet, txeledekoekin joateak iruzurra deritzot, asteko eta behin, eta gainera konflikto morala sortzen dit. Txelede, zeitzu dira horiek? Tinderrez sekula ligatu ez dutenen elkartea. Ni joan niteke, baina ez liak horre konfliktori sortuko, baina nola oraingoan kalean dan eta nik izan deten barruan tokatzen zaidala. Eki, zure printzipioak irentzi eta joan egin barko duzu, aizu. Venga, joango naiz, baina baboso bat gerturatzen bat zait, jota errekara botako dut. Baina disimuloz, gure izen ona jokoan dago eta. Lanak banatuta. Aizu, Tessa eta zuk? Zaltzea jun behar manifaren batera? Bai, ni maeren manifara noa, instituzionala da, elegante jantzita joan behar da, badakizu. Zer Manifestarien aurkako elkartea.
Pentsu duinak, hori ere aktualitate izan leke garaiotan, ez da irain kontua, kontuz ez asarretu. Tesan donegi, zen moduz joan da, manifestaren aurkako elkarteko ekitaldi txit dotore hori? Bueno, takoia jantzita joan behar genuen eta pixkatzeko gorra da kilometro batez takoiekin ibiltzea, baina bueno, elegante joan behartzen, bueno, elegante edo instituzionala delako, noski manifestarien aurkako elkartea. Agintariak nazkatu dira hainbeste manifestazioa eta aldarrikapenekin, eta orduan erabaki dute beraiek ere aldarrikatuko dutela manifestariekin kokoteraino daudela. Aldarrikapenen analizia izan da, oraintxe bertan, esan duk aldarrikatu berri diguna, manifestu baten bidez, manifestatu berri digun bezalaxe, gauzak honela zenbat sigla laburdura, gehiago ere okurritzen zaizkit, PGB, nola zen, piperrak, perretxikuak eta beste osagairen bat, zen da zure bokata gogokoena, Ibai, mesedez? Gazta. PG, nola zen zu? PGP, perretxiku, gazta eta piperrekin egindako bokata vegetala. Nik IOPAten militatzen dut, Instituzio Opresereen Partxurgoaren aurkako taldean. Ederki. Uren partzuergoaz aparte, deskubritu berri duzu, beste partzuergo bat ere existitzen dela. Eta segi dezagun, probatu aldu duzu MDMA, miren MDMA. Lumbagorako ibuprofenoa eta hori izan da nire ausartena. Garbi dagoena da, manifestatzeko ohitura txit agurgarri eta oroigarria badugula, gure zibilizazio honetan ondo sustraituta, eta izue, asteburu honetan izan da zer kontatu, zer ikusi, manifestazio batean, bitan, hirutan, batean ere ez, sofan manifestatu zarete, bronkaren bat Euskaltelekin, bueno, badakizue, hemen denak duela kabida. Eta asteko eta behin goazen ikustera, asteburu honetan, zer ez den pasa? Lan ekipo gutxiegi biztanleriaren behar izan zanioterei aurre egiteko. Erabiltzaileek gero eta oztopo gehiago aurkitzen dute behar eta merezi duten arreta sanitarioa jasotzeko. Eskatzen genuen estrategia bat ezartzea lehen arreta benetan izan zedin sistemara sartzeko atea. 3 urte igaro dira eta egoerak okerrera egin du etengabe. Osakidetza kolapso totalean dago, lehen arreta kolapso totalean dago, eta, bueno, labetik esan nahi dugu, hau ez dela Osakidetzaren plantillaren aurkako eraso bat soilik, hau ez da Osakidetza daukan problema bat soilik, hau gizarte osoaren problema da. Guk eskatzen duguna da, Europar Batasuneko inbertsio bera lortzea Euskadin, hemen Europar Batasunean baino gutxiago inbertitzen dugu, eta behar duguna da langile gehiago, baliabide gehiago. Egoera jasanezina da eta profesionalak nekatuta gaude. Baina erabiltzaileek ere Osakidetzako egoera kaotiko hau ere paraitzen ari dira. Borroka hainbat, baita ergatiboarekin ere, baina izue, manifestazio hauen laburpena edo, hitzordu askatu nahi baduzue zuen famili medikoarekin, oztopo batzuk bai, baina hemen garrantzitsuena prebentzioa dela behin eta berriz esaten den garaiotan. Eta behin eta berriz garaiotan esaten dugun bezalaxe, prebentzioa dela garrantzitsuena, akaso horretan gero ez eta zailtasun gehiago, badirudi osasungintza pribatua modan jartzen ari dela. Tesa, zergatik galdetuko dizut zuri? Zergatik? Osa, baina personal moduan edo... Ez. Betaurrekoak jantziko ditut. Jarri betaurrekoak, bai, ez. Zergatik dago modan osasungintza pribatua garaiotan? Argi dago, askoz arreta hobea ematen dizutelako ospitale pribatu batean. Eta geranioak daudela lehioetan eta baita atariko lorontzietan baita ere. Krisantemoak ere bai. Krisantemoak ere bai. Nik uste, ikusi ditugun irudia kontuan hartuta, nik uste osasungintza pribatuan segurazki logopeda gehiago gongo direla.
Bai, ezta? Baita ere. Bai, ez da bakarrik ergatik guan Ez da erraza hainbeste jenderen aurrean hitza hartzea. Hasierako lerroi horiek, interpretatu egin ditugu. Batez ere sentimendu kontu ere bazirelako, ez da? Bai, baziren, eta baizu, jende aurrean hitz egiteko ohitura ere guztiek ez dute, eta ez da erresa, baina kontua da aldarrikapena hor zegoela, eta egia da, seguru pribatuak eta osasungintza pribatua orain oso garai ona bizitzen ari dela, eta osasun publikoan beharrezkoak diren hainbat konsulta eta egiten ez dian bitartean pribatuan oso gauza harinak ere tratatze dituztela inolako oztoporik gabe. Orduan indartu egin behar da. Baina gainera jokatzen dute hain larria den osasunarik, ez? Hoi da, inork ez horrometan hartuko, ez? Orduan, esatezu, nire ama gaizki dago, baina lehen arretan ez dute hartuko, ez bere alabeintzat, edo esgintze bat egin dute, venga, ordainduko dut, osasuna lehenengoa dalako, ez? Osasuna garrantzitsuena. Eta umen kasuan pediatrak, ez? Osea, zuko eraman duzu belarriko minekin, eraman nahi duzu sendagilea, eta zentuzte PCR bat egin. Ez, aurrak belarriko mina du. Eta, orduan, hilabete barru etorri. Eta pribatuan ez dizute PCR-rik eskatzen? Edo bertan egiten dizute? Bertan egiten dizute, egiten ari dira oso operazio harinak, biloba bat abenduan operatu zuten anginak edo kendu zizkioten, eta inolako arazo edo osasun pribatuan. Bai. Argi baina, esaten den horretatik ere, zati bat ere ulertu behar dugulako, erdi ustelera izaten delako, eta akaso zerbitzu pribatuak ez direla zuzenean publikoak, baina hobeak izan. Egia da, edonola ere, izugarrizko ataskoa dagoela sistema publikoan, berez pribatua baina hobea den horretan oraindik ere, baina hori oraintxe bertan bideratu dezean kinka larrian egoteko arriskoan ere gaudela. Edonola ere, osasun sistema publikoa, COVID-a, ziurtagiriak, aditu bat badugu, Donostian da, aurrera, Udane Arbeo Astigarraga. Ez pentsa Ipar Euskal Herrian, astelehenetik indarrean da txertaketa ziurtagiria eta beraz hemendik aurrera, establezimendu publiko zein pribatuetan sartzeko osasun baimen berria erakutsi beharko dute. Orain arte, test negatiboa erakusteko aukera zuten txertaketaz gain, baina orain bertan bera gelditu da aukera hori. Nafarroan berriz Maria Txibiteren gobernuak indarrean dauden neurri eutsi nahi die otsailaren erdiraldera arte. Eta neurri horien artean dira besteak beste gaueko ordu batak eta 6ak bitartean tabernak itxita mantentzea, ostalaritza establezimenduetan zutik kontsumitzeko debekua edota COVID pasaportaren derrigorrezko erabilera. Eta Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan oraintsu jakin berri dugu labik bilera egingo duela ostiral honetan. Ostiraldean amaituko baita indarrean dauden neurri murriztaileak indarrean egoteko epea. Osasun sailburua, Gotzone Sailgardui osasun sailburuak emandako argibideen artean ordea sailburuak ez du argitu hilaren 31 zarago Jaurlaritzako ziurtagiria eskatzen jarraituko ote duen. Jada indarrean da txertaketa pasaportea Ipar Euskal Herrian. Astelehen honetatik aurrera beharrezkoa izango da osasun baimen berria erakustea hainbat establezimendu publiko zein pribatutan sartzeko. Orain arte osasun ziurtagiriak aurre ikusten zuen txertaketaz gain nahikoa zela test negatibo bat ikustea, baina aukera hori bertan bera geratu da. 16 urtetik gorakoei bakarrik ezarriko zaie lege berria. 12 eta 15 urte artekoek nahikoa izango dute aurreko osasun ziurtagiriarekin. Horiek horrela gaurtik aurrera txertaketa pasaportea nahitaezkoa izango da kultura instalazioetara sartzeko, ala nola museoetara, liburutegietara, antzoketara edo zinema aretoetara, baita ostalaritza lokaletara edo kirol esparruetara sartzeko ere. Bestalde dokumentu hori aurkezten ez dutenek ezingo dute ibilbide ertain edo luzeko garraio publikorik erabili. Aitzitik ez da eskatuko txertaketa ziurtagiria adinekoen egoitzetara edo ospitaletara sartzeko. Bertan osasun paseak funtzionatzen jarraituko baitu. Txertaketa egutegiaren ordez PCR negatibo bat emateko aukera horrekin. Hego Euskal Herrira begira agintariak baikor agertu dira COVID kasuak beheranzko bidan direla ikusita. Dena dela zuhurtzia eskatu dute. Neurriei dagokienez, Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan egun dauden neurriak ostiralera arte izango dira indarrean. Ordutegiei eta aforoei eragiten diete batez ere neurriok, eta horiek labik berraztertu beharko ditu hauekin jarraitzeko edo aritzeko erabakia hartuz.
Labik baina oraindik ez du bilerara deitu. Eta COVID ziurtagiriari dagokionez hasiera batean datorren astelehenera arte dago indarrean, edota azken 14 egunotako intzintze metatua 300era jaisten bada. Testuinguru honetan asteburuan milaka lagun bildu dira Bilbon COVID ziurtagiriaren aurka bizitza plataformak deituta. Bizitzak adierazi duenez COVID pasaportea herria kontrolatzeko eta esperimentu genikoa nahi ez dutenak diskriminatzeko da. Badakizue sagardotegira joateko, azkenan pasaportea bai ez, Nafarroako sagardotegitara joan behar da, Ipar Euskal Herrikoak oraindik eta komplikatuago. Badago sagardotegirik iparraldean? Bai, guk komentatu dugu, gure plana bazan, Bada, sagardotegira, baino esan dugu, pasaportea eskatzen badigute, sagarduitegira joan beharko gehala. Hau da, sagarduiren etxera, o ez dakin nola, baina... Izango ditu kupel pare bat edo? Bai. Beste lagun eramango dugu kupela? Kupela baino gehiago izango ditu. Bai, Naroa? Zer, Gotzone sagarduik oso argipen onak eman dituela? Bai, badirudi... Naroak esaten dit, datorren, urtarrilaren 29 arte indarran daudela oraingo neurriak, Gotzone sagardui, berak esplikatuko dugula. Egunero egiten da bilakaeraren azterketa, egunero, eta horren ondorioz egiten dira proposamenak, egunero. Aste honetan, labia deitu izango dela, argi dago, zuk zeuk ere aipatu dituzulako neurriak bukatu egiten direlako, aste honen bukaeran edo hurrengoko egunetan. Beraz, hori baino lehenago izango da. Lortu duzu ez da? Argi geratu zaizu, ni oso argi geratu zaidana da, sintomaren bat badu. Miren zesan du, zu hona zea gauza bat, zesan du. Jakingo banu zer esan duen, jakingo banu zer esan nahi izan duen. Implizituki argi dago Trujas erretzaia dela, seguro. Trujas itzulita dukados. Beltza, tabako beltza. Zaitu ez dugu askoz gehiago aspartuko analisi sakon. Alkitran eta nikotina duen analisi hauetan ez dugu segituko, baina beste gai erakargarri ez baina importante, ez esango dizugu ba. Antiabortistak aipatu ditugu azken egunotan, egia da haurdunaldi baten etetea edo aborto hitza, ez? Zenolako diferentzia, Hemen kontzeptu borroka, beti bezalaxe. Ez hori bakarrik, Gasteizen markesinatan izaten daba Euskaltel oso merke, ikusiko dugu. Ez dakizer, bestea, ETV-ko demoraldi berria, amaikakoa, crowdfunding batekin akaso iritsiko gara. Ez, Gasteizen antiabortisten kartel oso esanguratsu eta tokizkanpokoak noski baietz ez direlako inondik inora gizartearen isla, baina berri gehiago esti lanau lankideak Gasteiztik aurrera esti. Dagoeneko ez da abortuaren kontrako kartelik geratzen Gasteizko markesinetan, udalak kentzeko agindua eman du egunotan, Emakundek egindako txosten batean oinarrituta. Gainera, araudiaren arabera, espazio publikoetan jartzen den publizitatea iraingarria eta edo diskriminatzailea ezin dela izan adierazi du eta txostenean zenbait eskubide urratzen direla ondorioztatu denez, kentzea erabaki du. Kartelak gutxienez hiriko 5 markesinetan agertu izan dira azken asteetan eta klinika abortatzera joaten diren emakumeak jasartzera animatzen dute. Gure atzean daukagun Askabide klinikan ere horrelakoak izan dituzte eta beren esperientzia kontatu digute. Polemika handia piztu du kanpainak, izan ere kliniketara abortatzera joaten diren emakumeak jasartzera animatzen du. Emakundek adierazi duenez, ezin da koakziorik egin haurdunaldia eten nahi duten emakumeen gain, horrek abortatzeko eskubidearen urraketa suposatuko bailuke. Gasteizko Bataneko ibilbidean kokatutako CEU Virgen Niña ikastetxeak elkartearekin lotura estua du. Izan ere, elkarteak berak bultzatutako San Pablo CEU Unibertsitate Fundazioko 10 ikastetxetako bat da. Izesatea zuen Aroa, egun hauetan klinika kanpoan dabiltzala, Donostian ere bai, ez Gasteizen bakarrik, Donostian ere bai, nola zen, kuaresma, edo, hemen ere jarri dezakegu, MDMA, kuaresma, edo, ez zaizu, bale, gero dituko jazula, bale, gero arte, muixu. Esan dakoa, kuaresma garaia, euskaraz nola da, kuaresma? Miren? Badu, bai. Izango du? Izango du, Bai, bada...
Beste belaunaldi bat esan barren, baina ez dut hankarik sartuko. Bai, esan beste belaunaldi bat. Zer da kuaresma? Bueno, errollo oso katoliko apostoliko bat, zerikusia badu Aste Santura Via Crucis bat. Horrez esan nahi du, zenbait entitate pribatutako ikaslek kredituak lortzeko, garizuma. Ruper Ordorikaren fansak gu eta hemen... Ruper ere oso katoliko apostolikoa izan delako, betidanik hori oso jakina da, hori dena dakegu. Bueno, gauza da, Aste Santua bitarte, kredituak lortzeko zenbait ikasle hortxe ez duzu ez zerrendan, Tesa? Urrengo zerrenda izango da, antiabortisten zerbait. Bueno, apostoliko, apokaliptiko hauek egunotan berriz ere agertzen ari dira, noiz eta nun? Badakite, haurdunaldien eteteak egiteko hitzordu finkoak izaten direla, ez dezagun ahaztu, sistema publikoak, kasu honetan, emakumeak sistema pribatura daramatzala, nahiz eta diru publikoarekin ordaindu, gainerako sistema guztiekin gertatzen den bezalaxe, ez naiz luzatuko, gauza konela, nora iritsi nahi dut? Hau da batetik txamponaren aldea antiabortista, eta bestetik txamponaren beste aldea, txamponetaz ari garelako, inmatrikulazioa, gora Eliza Katolikoa! Hemos podido presentar el resultado de un trabajo que hace que de casi 1 millar de los bienes inmatriculados, pues la Iglesia ha contrastado sus propios informes en las diócesis con este estudio general para ver que ahí en esos 1000 bienes habría que hacer una revisión del informe que nos ha sido ofrecido por el Congreso de los Diputados. Zurekin dantza egingo dut, zurekin egarengo dut, zurekin maitatuko dut, zurekin bizirik nago. Ez bano zue ikusten, ez da entzuten, gure azken arnazaren lapu. Ez bano zue ikusten, ez da entzuten, gure azken arnazaren lapu. Ez bano zue Ai, launak, guazen Ipar Polo aldera, Araba ez, Bizkaia eta Gipuzkoa elkarrekin batuta, azalera hori duen zuen izebergak 150 milioi tona askatu omen ditu. Ai, Jose Luis Bilbako hau ikusiko balu. Bai, zientzialari asko kezkatuta agertu dira klima larrialdiaren eraginez. Antartikara joko dugu izan ere munduko izeber handienetariko batek 150 milioi tona urgeza askatu ditu. 2017an Larsen C izotz plataformatik askatu zen unean Araba eta Bizkaiaren tamaina zuen, zehazki 5.800 kilometro karratu. Baina duela hilabete batzuk erabat urtu zen Hego Georgia irlatik gertu. Urtze horrek itsas ekosistema alda lezakela uste dute hainbat zientzalarik. Araba eta Bizkaiaren tamainako izeber erraldoi batek 150 milioi tona ur askatu du Hego Georgia irlatik gertu. 78 izozmendia izenaz ezagutzen zen. 2017ko uztailaren 10 eta 12 bitartean Antartikako Larsen C izotz plataformatik askatu zen izozmendi erraldoi hau. Izotz puskaren haustura NASAren Aqua sateliteko modis tresnaren bidez atzeman zuten zientzialariek. Gaur-gaurkoz historia osoan aurkitu eta ezagutu izan diren izozmendirik handienetako bat zen. Izan ere zientzialarien ikerketen arabera izozmendiak kontinentetik askatu zenunean gutxi gora behera 5.800 kilometro karratu eta 1 milioi tona zituen.
Remousens of Environment aldizkariaren ikerketaren arabera, inoiz detektatu den 6. handiena zen. Bada, 78 mendia duela hilabete batzuk iritsi da erabat urtzera Hego Georgia uhartetik gertu. Bilakaera horretan 150.000 milioi tona ur geza baino gehiago askatu ditu, eta horrek itsas ekosistema alda lezake. Azterlanak azpimarratzen du fokak, hegaztiak eta baleak elikatzen diren itsasoan isuritako ur volumen horrek uraren eta planktonaren propietateetan eragina izan zezakeela. Zientzialarien arabera izotz polarra ondoren urtzen diren izebergetan galtzea prozesu naturala da, baina berotze globalak bizkortzen laguntzen duela adierazi dute. Hain justu 78 izozmendiaren hausturaren harira, Paul Johnston nazioarteko Greenpeaceko unitate zientifikoko zuzendariak 2017 salatu zuen atzean klima larrialdia zegoela. Bere esanetan Antartika urtzea aldaketa klimatikoak dakartzan arriskuen adierazle larriena da. Barkatu, naroaz esaten diazu, klima larrialdiaren aurkako kontzertua, Chill Mafia, Groenlandian. Bueno, gaur Chill Mafia ez, hainbestetan sartuta geho, zeiruitzen zera duplaren azkena, eromerian. Bueno, bai, gero arte duplazekin. Entzun gure bideoklip berria, hemen, nahieran. Eromerian. Bena, bai. Somatzen ditut erromeriak Edo zein herriko jasetan goizeko zazpiak arte luzatzen den komeria Edo zer emango nuke Trikipoteo baten truke Espero izatea garaiz Jada burua galtzen hasia naiz Txuseko kontza montatu nun baino ez nintzen